sortzen zenbat alekin, zenbat buru hausteiteien atzetik. Lehen garai baten egiten genuen Betizu programa, eta horratea ginean, irabazle bezala, eta, Jose Mendizabalekin hasi ginean, beak erakuste zigun kantuak eta hola berekin egiten genitun. Eta, proposamen bate hontzan beste disko berri bat egiteko, eta, hortikan hasi izan sortzen. Ez da irteten lokal ilun hortatik, eta zar bat ilotuta, ez du besteri. Polikenan ikuste dala kantu bat joia azkana 20 urte baino dio, eta ederra da ikustea nola mantendudan bizirik, ez? Hor, garai horretan 14 urte genituen, oso gazteak ginen, eta nik uste ederra dela ikustea, hori ez, nola belaunaldi berriek ikaste duten, erromerie jotze duten. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako zirenek ez dute jorain bikain polita gaur ere. Begietan biloren nora zoazen. Como tantas otras cosas, ¿no? Hay en este proyecto nos sorprende las ideas locas, pero que luego funcionan muy bien, ¿no? Y hacer una canción de Betizu es una de esas ideas. Modako erropa eta Barbie itxura, burutik ezin dut kendu, zer gertatu da. Grabatu genitun zati batzuk kanpoaldean, da beste batzuk barrualdean, da kroma, barkatu. Motorran kroma, hori izan zen, ventiladorekin, ni hasian nintzen lentiak erabiltzen, eman bartzen nun, hori ez, profesional itxura, danazak, kriston barrek bota benituen. Fabriketako zirenek ez dute jorain bikain polita gaur ere. Me hace gracia ver que muchos años después sigue ahí, ¿no? Sigue la canción y sigue la energía de la letra, la energía de las voces y lo que trae la orquesta, que creo que no es poco. Fabriketako zirenek ez dute jorain. Nola entzungan hori zuzenian, hori orduitz, errespetu pilo bat, berriz ere, ez? Hor dauden musikari puska horiekin kantatzeko eta holtza konpartitzeko aukera eukitzia da. Kristo lana da horratzian da, egia zan, oso pozik, opari bat. Realmente hay algo ahí detrás, ¿no? Hay un ímpetu, un empuje, una idea de hace 20 años que ahora sigue vigente. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako zirenek ez dute jorainik, hain polita gaur ere. Nik uste topaketa edo topaleku izangoa da, kasu hontan ez, eta horretara juten geha edo elkartuko gara ez, gozatzeko, kantatzeko, disfrutatzeko, eta nik beti diot musikak batzen ditula pertsonak ez, eta topaketa hau da itzaki eder bat.